biak ezauztenian Nekitxoko portuan, niri negarrak urte eustan. Esango neuke gaur egun Euskal Ikus-entzun eskuetan daukagun egilerik garrantzitsuenetako bat zalantzabarik gure artean daukagulako. Jaun Andreok, ongi etorri Lekeitioko 45. Euskal Zine Bilerara. Eta zilarrezko antzarra, Lambroa, Aizol Zaratxagala. Muga, Eñaut Kastainet. Zorizona, Zorionak. Pelikula horrek izan behar diela, gizatasuna oinarrituteko.